euskaltzaleak eta euskal hiztun komunitateak bizirik eta sendo iraungo badu. Mundu hau hizkuntza minorizatuen kontra baitatu. Are eta gehiago, hainbeste lekutan, hainbeste eskubide eraisten ari den olatu erreakzionarioa orokortzen ari den honetan. Gero eta bortitzagoa den euskararen aurkako oldarraldia olatu erreakzionario horren parte da. Langileen, emakumeen, arrazializatuen, migratuen eta beste hainbat kolektibo aspiraturen kontra datorren olatu erreakzionarioaren parte. Euskara eta euskal hiztun komunitatea betirako gutxiagotuta nahi gaituztenen enbata. Horren aurrean euskaltzaletasuna itxaropena da. Euskarari etorkizuna emateko itxaropena. Hizkuntz, aniztasun eta berdintasunari eusteko itxaropena. Herriena eta kulturena. Mundu bizigarriago batena.